Antzara eguna novela grafikoa kaleratu dute Arkaitz Kano idazleak eta Adur Larrea marrazkigileak. Txalaparta argitaletxearen esku, komikiak Santi Bruar ezker abertzaleko militante erailaren alderik ez ezagunena islatzen saiatu dira sortzaileak. Komiki honen abia puntua da Santi Bruarren hilketa batetik, 84an hil zuten bere pediatria kontsultan Bilbon, eta Gale hil zuen, jakina den bezala, behar bada belaunaldi gazteagoentzako ez da hain ezaguna, baina 84an bizi izan zirene gogoratzen dute izan zela euskal gizartea astindu zuen gertaera bat, ezta? Egia da, ariketa imposiblea dela pertsona baten bizitza ekartzea novela batera edo novela grafiko batera, ez beti aukeratu behar dira edo saiatu gara aukeratzen une bereziak edo vibrazio bat ematen dutenak, ez? Fokotik kanpo edo geratzen dena, askotan binetatik kanpo geratzen dena, behar bada sugerenteagoa da, binetak bera kontatzen duena baina hori bideratu behar da kontaketaren bitartez. Nire kasuan kronologia zehatza eta gertaeren kronika baino gehiago interesatzen zitzaidan ezagunagoa den barne alderdi hori, ez? Alderdi humanoa, pertsona bat oso karismatikoa zen Santi Bruar, eta bere karisma bai zen politikoa, baina baita ere humanoa. Eta esan nik gehiago hurbildu nahi izan dut ez ezagunena den karisma, giza karisma horretara, ez? Demagun pediatria kontsultan umeekin zeuzkan bisitak, eta hor ikusten da bere xamurtasuna, bere austeridadea, bere humore sokarroia, eta hor jarri dugu berezik indarra, naiz eta thriller bat badagoen jakina amu bezala funtzionatzen duena, eta hori kontatu behartzen. Eta egia da Adur Larreak buru hausteak izan dituela, ze ez baita gauza bera irudikatzea fikziozko pertsonaia bat edo irudikatzea ezaguna den eta gertukoa den pertsona bat, ez ari aurpegia jartzea beti da kontu delikatua. Hasieratik oso garbi geneukana da txuri beltzean izango zela, baina prozesu horretan barruan egon da nolabait baita ere tintatik arkatzerako bidea, eta horri alde batzuk tintaz egin ditu eta beste batzuk arkatzez. Eta arkatzak egia da badukala pultsu berezi bat, ezberdina, organikoagoa, giza dardarari eta pultsu horri lotuagoa, ez gaur egun dena oso mekanikoa da, ordenagailu asko erabiltzen dute marrazkilariek ere, eta eskuz egite horrek, nik uste dut ematen diola, garaira, 80ko hamarkadara doan tono bat ere, garai hortan egunkari guztiak txuri beltzean izaten ziren, eta badu trama beltz horri ere laguntzen dio, baitu historiak trama beltza. Bueno, behar bada modu ezberdin bat da kronika edo benetanko gertaera batera hurbiltzeko, behar bada ezustekoren bat hartuko du irakurleak, bai garaiura oso gogoan daukanak, eta bereziki garai horretan jaioetzenak edo inolako arrastorik ez duenak, ez? Beste garai bat zen, oso garai konplikatua, gatazkatsua, gordina zentzu askotan, baina beste zentzu askotan bazen garai bat baita ere politikaz oso modu apasionatuan hitz egiten zena, eta behar bada filtz politikoki zuzena denaren iragazkia hain presente ez zegoena, eta garai ilusionante bat ere bai zeintzu zenbaitetan, ez? Eta konpromisoz eta bizi zen garai bat, bazegoen Hego Ameriketako mugimenduen oihartzunik ere hemen, eta paralelismo batzuk gaur egun behar bada itzaliak edo ahaztuagoa daudenak.